Urreko astean, udaletxenetan, Aleire Elizebidin bidez, Marina Bidasoa Gipuzkoa Foru Aldundiko zuzendari horia eta Pablo Barre Lasarte horiako alkate horiarekin bilera bat izan genuen. Bilera horretan, azaldu genien eskuz egindako artefaktu horiek ze garrantzia zuten gure herriko eta Gipuzkoako historia da. Pablo eta Marina guk esandakoa onartu zuten eta prozedura berezi bat martxan jarri zuten. Handik gutxira, guretik etorritako Santiago Díaz buruzagia gurekin txaldatxorra etorri zen are horiek aztartzeko. Handik eman zituzte desektibatu, aztertu, sailkatu eta txosten bat egin zitu. Iñaki Murka, oraingo alkatetzako kabinete buruak proposatu du ale hauekin erakusketa iraunkorra antolatzea. Emaitza, hemen ez. Islada beraz, eskerrak eman nahi dizkiogu Leire Elizebidi, Pablo Barriori, Marina Bidasoa, Santiago Díazi, Iñaki Murkari eta oraingo noski Lasarteko alkateri Jesus Maria Ceballos. Auzola bat izan da, eskuz egindako artefaktu dagokien bi hitz bakar, gero, eulate, azalduko digu gauza. Ez dut uste horrelako kalitatezko eta itxurezko eskuz egindako artefaktorik ilun egongo direnik, eta aurkikuntza hau orain arte eta guk dakigunez ez dago estatu mailan ere. Erakusketa hau bakarra da, ez da gutxi.